Zure gradu amaierako lana amaitu duzu. Azterketen presioa joan da. Prest zaude, eta horrelase sentitzen zara. Lan hori probetsua ateratzeko unea heldu da. Zure gradu amaierako lana honako ekintzetarako erabil dezakezu. Zure aitona kimika ikasi dezan, zure logela paintzeko, ikusten duzun bakoitzean zeure buruari esango diozu, zein ona zaren. Zure ilobak ondo pasa dezan, horrela, zure auzokideek ikusiko dute ingurumenarekin arduratsua zarela. Edo netarako. Baina, pentsa, horren beste lan eta alegin, beste zerbaiterako baliagarriak izango te dira? Pentsa ezazu, agian, gradu amaierako lana mundu eraldatzeko lagungarria izan daiteke.